Maitane gari-garitan naiz, 31 urte dauzkat, eta Bergarakoa naiz, eta Bergaran bizi naiz. Nik hasian ez neukan argi zen nahi neban ikasi, zen neukan klasian, eta mutiak soia zen industria atletikan, eta neskak administraritza edo irakasle ikastera. Eta nik zaten, jo, nize gaitxik ez industria bidetikan, gaitxik neska batez. Orduan hartu neban, bide hori. Eta justo kasualidadez, nire familiako lenguso batzuk zeren bebai ikasten, eta etxera juten nintzenean, ekartze zeben tailerrian indako piezak, eta kuriosiadia piztu jaten, eta holaxen jarraitu neban aurrera. Hasi nintzen ikasten mekanizaua, matrikulia jo nintzenean itxeran neukan, bihurtuta bezelan de, ze topauko nik klasian, seguro ez darela neska bat, bez? Jo nintzen eta ginden 4 neska klasian. Gisa esan super gustora, super komoda, eta esan eban, behitxu, ze gaitxik ez neska bat mekanizaua ikasten. Gaur egunean nago lanian Polmetasan, bertan noia 11 urte lanian. Lehenengo 8 urteak egon nintzen mekanizauan lanian, eta azkenengo 3 urte honek nago lanian lineako arduradun bezelan. Eta egisa desan, Polmetasak emandoztan aukeriakin nago super gustora eta super posik. Gutxi gora beran ere eguneko lana antzerakoa da, baina itzen dutena da etorri, taldia organizatzen duen, talde horretan bakoitzari izaten dut zerrin behar dagoen, eta gero darien zalantzak, irtetzen diazen arazoak eta horretanak aurrera etaratzea. Niri gehixen lanerikan gustatzen jatena, eta bete itzen duztena da egunero pertsonekin nago lanian, bai neska eta bai mutia. Nik neskak anima bingo notzuen industria munduan sartzea, dauko lotuta industria mundua mutiena dela, baina ez da. Gu bai asko balio dugu, gu bai dauko gauza asko aportatzeko, lan baldintzak bai asko zobiauak diaz, hasi que neskak nik anima bitzen dutzuet sartzera industria munduan.